Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Errepidesarei begira, behi amarrean, Max Centerreko zuzengunean, merkataritzagunetik sartzeko bideadarra erabat itxita egongo da, baita errepide horretatik Max Centerrera sartzeko bideadarra ere, Bilborako noranzkoan, ostegunera arte, uztailaren 4 arte, gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte. Gainera, behi 37/8 errepidean ortu eian, erreietako bat itxita egongo da, eta Txandakai igaroko da seinaleen bidez, uztailaren 5:00 arte, gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Batasun nazionala nagusitu da Frantziako Asamblearako hauteskundeen lehen itzulian botoen 13,14% lortuta. Bigarren sailkatu da Fronte Popular berria ezkerreko alderdien aliantza izan da, eta Emmanuel Macron Frantziako presidentearen aldeko ensemble koalizioa izan da hirugarren hauteskunde hauetako galtzaile nagusia. Hortaz, Jordan Bardella Batasun Nazionaleko hautagaia lehen ministro izateko aukera zabalik dago uztailaren 7ko bigarren itzulian gehiengo osoa lortzen badu. Fronte Popular berria lehen indarra izan da Ipar Euskal Herriko 3 barrutietan. Laugarrenean Fronte Popular berriko hautagai Iñaki Etxaniz atera da garaile botoen 18,19%. Bosgarrenean Colette Capdeville Fronte Popular berriko hautagaia nagusitu da, 22.653 boto eskuratuta. Seigarrenean berriz Pello Dufau abertzalea izan da garaile botoen 29,43%. Gauza bera gertatu da 3 hiriburuetan ere. Etxaniz nagusitu da Maulen eta Donibane Garazin eta Capdeville Baionan. Espainiako Auzitegi Gorenak entzungor egin dio Espainiako Kongresuak onartutako amnistia legeari, izan ere, diru publikoa bidegabe erabiltzearen delitua amnistiatzeko modukoa ez dela argudiatuta ebatzi du Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohiaren kontrako atxilotze agindua indarrean uztea eta aldi berean amnistia ez aplikatzea auzian zigortutakoei. Orio Junkerasi, Raúl Romevari, Jordi Turull eta Dolors Basari. Herritarrek erakundeak gertu sentitzea herri erronka gisa definitu du gaur Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 3 aldun nagusiekin egin duen bileraren ostean. Gaur ekin dio eragileekin egitekoa den bilera sortari, elkarlana adostu dute datozen erronkei aurre egiteko. Ongizate berria jorratzeko udalen, aldundien eta Jaurlaritzaren arteko elkarlana jorratzea ezinbestekoa dela esan du Pradalesek bileraren ostean egin duen agerraldian. Aita Mariontzia goizean abiatu da Pasaiako portutik Mediterraneo erdialderantz azken asteak Euskal Herrian igarostean. Italiako Sirakusa portua izango du helmuga eta ohi bezala bidean noraezean dauden migratzaileak erreskatatzea izango du helburu. Bidaia honekin salbamendu ontziaren 13. misioa hasi da. Ostegunean hasiko da Korterraza Zinema eta Musika Jaialdiaren 15. edizioa. Creemos que hemos elegido, o sea, partiendo de que tenemos las mejores comedias, tenemos lo mejor de cada género, tenemos lo mejor de la tensión, lo mejor del thriller, lo mejor de nos han llegado alrededor de 1000 cortometrajes y hemos elegido pues un poquito de todo. Va a haber drama, va a haber comedia, va a haber thriller, algo de terror, una pizquita, va a haber cortos de animación.
Gabon guztioi, gutxi asko inkestek iragarritakoa bete da. Batasun nazionala nagusitu da Frantziako Asamblearako hauteskundeen lehen itzulian. Eskuin muturreko alderdiak botoen 33 lortu ditu. Bigarren izan da ezkerreko alderdien koalizioa eta hirugarren Macronen bueltako aliantza. Bigarren itzulian ultren kontra egitera deitu dute. Révolutionnaire qui proclame liberté, égalité, fraternité. Vive la République, vive la France! Pablo Llarena Auzitegi Goreneko epaileak Carles Puigdemont Generalitateko presidente ohiari amnistia legea aplikatzea baztertu du eta hura Espainiako estatuan atxilotzeko aginduari eutsi dio. Halaber, ez ditu Toni Comín eta Lluís Puig Kataluniako gobernuko kontseilari izandakoak amnistiatuko eta horiek atxilotzeko aginduak ere mantendu ditu. Espainiako Auzitegi Goreneko epaileak uko egin dio Carles Puigdemonti amnistia lege aplikatzeari eta hura atxilotzeko aginduari eutsi dio. Gorenaren arabera, diru publikoa bidegabe erabiltzeagatik urriaren bateko erreferendumeko epaiketan zigortuei ezin zaie amnistia aplikatu, beraz, Oriol Junqueras, Raúl Romeva, Jordi Turull eta Dolors Bassa burusak independentistak ere ez dira amnistiatuko. Izan ere, Pablo Llarena epaileak ondorioztatu du 2017ko erreferenduma bultatzeko erabili zuten diru publikoa beraien onura pertsonalerako izan zela eta delitu hori amnistiatik kanpo utzi du. Gorenak planteatutakoa Espainiako fiskal nagusiak proposatutakoaren kontrakoa da, urriaren bateko auzian zigortutako buruzagi independentistei amnistia lege aplikatzeko eskatu du fiskal nagusiak, beraz, bi aukera dituzte zigortuek eta erbesteratuek, helegitea jartzea Auzitegi Gorenean bertan, aurrera egiteko aukera gutxerekin, edo babes helegitea aurkeztea Konstituzio Auzitegian. Toni Cominen eta Lluís Puigen aurkako atxilotzea agindua ere mantentzeko eskatu du Llarena epaileak, baina era berean indargabetu egin du Marta Roviraren aurkakoa desobedientzia egozten diolako eta amnistiagarritzat jo du. PPk eta Arabako Aldundiak akordioa lortu dute 2024ko aurrekontuak osatzeko. Aurtengo aurrekontuei 9,8 milioi euro gehitzea ekarriko du Foru Arauak. EH Bilduk deitoratu egin du gobernuak PP hautatu izana bazkide. Alderdi Popularraren babesa jasoko du Arabako Foru Gobernuak. Aurrekontuak osatuko dituen araua onartzerako orduan. 2024ko aurrekontuak onartzeko babesik ez zuen jaso EAJak eta PSEek osatutako gobernuak eta 2023koak luzatu zituen. Kontu horiei partida berriak gehitzeko araua aurkeztu du orain gobernuak, 10 milioi euro inguru batzen dituzten neurriekin.
Hori onartzeko alderdi popularraren babesa lortu du, kasi 3 milioi euro batzen dituzten zuzenketak adostu eta gero. Entendemos que las relativas a las políticas sociales van en línea con lo que nosotros proponemos en este proyecto de norma foral y que atiende a las prioridades que el gobierno de la Diputación Foral de Álava viene materializando. Yo creo que lo que hace es mejorar, fortalecer las políticas del gobierno foral. El propio diputado general comentó que se intentaban que todas las sensibilidades que existen en esta Cámara estuviesen reflejadas en estas partidas. Estamos ante un acuerdo que no es el mero complemento a una prueba, sino que efectivamente dentro de este acuerdo, que es un acuerdo limitado, pues efectivamente hay cuestiones que tienen calado efectivamente para el futuro de nuestro territorio. Gauza korrela eta Drinks and Wine kampusa laguntzeko, erresidentzia kontzertatuetan plaza gehiago sortzeko, edota gazteek etxe bizitza erosten laguntzeko dirua bideratuko da besteak beste. Akordioaren aurka agertu dira Euskal Herria Bildu zein Elkarrekin Arabako ordezkariak. Lurraldearen lehentasunen aurrean proiektu elitistak lehenesten dituela salatu du Elkarrekinek. Bilduk bere aldetik akordioa deitoratu du. Araba eskuineran zeramaten duela baieztatuz. Arabarako ez dago plan estrategiko bat, argi geratzen da gaur gainera. Hau ez da etorkizunari begira plan bat, ez da foru arau ere ez. Orduan guk uste dugu Araba gaur galtzen duela. Responde a una serie de acuerdos entre el PP, el PNV y el PSE, que por nuestra parte no consideramos realmente que favorezca al territorio, porque son acuerdos que poco a poco van en la línea de la derechización de la política territorial. Aurrekontuaren neurri osagarrien araua aurrera atera da, EAJ, PSE eta Alderdi Popularraren babesarekin. Behin batzarrean onartuta, hurrengo osoko bilkuran jasoko du berrespena. Arabako Aldundiaren aurrekontura 10 milioi euro inguru gehituz. Angel Berrueta eta bere senitartekoak indarkeria polizialaren biktima moduan aitortu ditu Nafar gobernuak. En ese momento hemos sentido una explosión. Y me he quedado por allí a ayudar a sacar los cuerpos y los heridos atendiéndolos y lo que se ve es dantesco. Absolutamente llenos y las imágenes que hemos visto impresionan a cualquiera. Hemos visto restos humanos esparcidos por todas partes, sangre por todos los lugares. Nafarroko gobernuak Angel Berrueta eta haren familia polizia indarkeriaren biktimatzat aitortu ditu. Poliziaren eta eskuin muturreko taldeek eragindako biktimen aitortzarako eta erreparaziorako batzordeak Berruetaren kasua aztertu du eta aldeko ebazpena eman du. Angel Berrueta 2004ko martxoaren 13an hiztuten. Madrilgo 11M atentatuen testuinguruan eraiztuten Espainiako polizia bat, Valeriano de la Peña, eta haren semea Miguel Josek. Auzitegi nagusiaren epaiak motivazio politikoak zeudela onartu zuen. Urtero Donibaneko auzokideek herri aitortza egiten diote Berruetari, baina aitortza ofizialik ez du izan. Oraingoan Angel Berruetaz gain, Nafarroko gobernuak Mari Carmen Bañas Alarguna eta haren 4 seme-alabak ere biktimatzak aitortu ditu, heriotzaren ondoren jasan zituzten eraso eta mehatxuengatik. Ana Oio, Nafarroko gobernuko bigarren lehendakariordea eta Memoria eta Bizikidetza kontseilaria, Martin Zabalza, Memoria eta Bizikidetzako zuzendari nagusia eta Memoriaren batzordeko hainbat kide izan dira ekitaldian. Asmoa da urte amaieran aitortza ekitaldi bat egitea. Aitortutako lehen 12 biktimei maiatzean egin zitzaien ekitaldi ofizial baten modukoa. Berruetaren kasua gehituta, gaur egun, gobernuak 32 biktima aitortu ditu. Horien artean daude Mikel Zabalza, Mikel Arregi lakuntzako zinegotzia, eta 1978ko Sanferminetan balaz zauritutako 3 lagun. Eskairen artean torturak jasan dituzten pertsonak egon dira, eta oraingoz 9 lagunen kasuak aitortu ditu gobernuak. Josu Erkoreka Bizkaiko Foru Aldundiko aholkulari izendatu dute.
Iazko argazkia zenbait parte hartzaile aldatu badira ere errepikatu egin da Irungo udaletxeko balkoian, harrera zabala izan du alarde parekideak. Aurrera pausoak ematen ari dire Irunen, baina ez nahikorik. Ekainaren 30 iristarekin batera, San Martzial egun handian urteroko alardeari ekin zioten tradizioari eutxiz, baina zenbait ohitura hautsiz. Hora alarde parekidea! Iazko tankerako pausoak eman ditu aurten udalak. Pasaden urtean Irungo alkate Jose Antonio Santanok lehenengo aldiz egin zion harrera alarde parekideari. Historikoa izan zen, eta aurten alkate aldaketarekin ere harrera egin die Cristina Laborda alkateak, baina alarde parekidearen normalizaziotik urruti. Izan ere alarde parekidetik aspalditik ari dira eskatzen udalak har dezala alarde parekide eta publikoaren ardura. Udalak lehenengo aldiz erantzun dio, baina eskaera ez eztatuz, bizikidetza zailduko duelakoan. Beraz, alarde publiko parekide eta bakarretik urrun daude oraindik Irunen. Halere udaleko talde guztiek egin diote ongietorria desfile mistoari, eta aurreneko zeaiotako Gipuzkoako diputatu nagusiak Eider Mendozak. Gainera inguruko herrietako hainbat kargo politiko ere han izan dira, baita Emakunde eta Arartekoa ere. Argi eta garbi bastuna izan dute emakumeek alardan gizonekiko berdintasunen parte hartzeko duten eskubidea. Harreraren ondoren Tania Pazos zinegotziak Irungo bandera eman dio Bidasoa konpainiako Iker Monterori udaletxaren atarian. Parte hartzaileek ilusio handiz bizi izan dute eguna, urteko egunik handiena eurentzat, eta 26 urteren ostean horren beste aldarrik eta borrokak bere erantzuna izan du. Inoizko jendetsuena izan da urtengo alarde parekidea. 2240 kideak txaloka hartu dituzte ibilbideren hasieratik amaieraraino. Eta denen ahotan aldarri bat zen, emakumeek alardean parte hartzeko eskubidea dutela. Astelehen honetan itsasoratu da berriz Aita Mari Mediterraneoko uretan egingo duen 13. misioan. Abiatu baino lehen nazioarteko komunitateak, estatuek eta gizarte zibilak behartutako migrazioaren funtsezko kausei heltzea eta erantzun egokiak ematea eskatu dute. Guardia Zibilak isuna jarri dio aldatu gidoia ekimenari. Apirilaren 25ean Altsasun egineko agerraldi batengatik zigortu dute mugimendua elkarretaratze batean aurrez baimen askatu gabe bil daiteke pertsona kopurua gainditzagatik. 22 lagun bildu ziren. Aldatu gidoia euskararen alde. Euskarazko kultura eta ikus-entzunezkoen alde. Euskara eta euskarazko kultura ukaezinezko zutabe izango dituen Euskal Irrati telebistaren alde. Eskerrik asko. Zapalkuntza denen aurka Trasmari Biboiok Palestinarekin lelo hori zeraman ostiral honetan sexu askapenaren eta LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna dela eta Donostian egindako mobilizazioak. Urteroko
legez Euskal Herriko hiriburuetan mobilizazio jendetxoak egin dira eta Palestinarekiko elkartasunak eskubideen aldarriak eta instituzio zein erakunde pribatuen pinkwashinga salatzeak hartu dut erdigunea. Arrotasun kritiko autonomo eta antolatu bat aldarrikatzen, arrotasuna ez dela saltzen salatzera eta defendatuko dugula. Eta batez ere gure autodefentsa eta borrokatuko garela eta ez garela ezkutatuko. Palestinari elkartasun osoa, Palestinako herriari, Palestinako mugimendu eta sari LGTBiari gure babes, aliantza eta maitasun osoa, genozidioan arrotasunik ez dagoela salatu nahi du. San Ferminen usainan abar izan da Iruñeko peinen egunean, euriak gauzak okertu dituen arren San Ferminetarako prest daude iruindarrak. Iruñeko peinek 2024ko San Ferminetarako pankartak aurkeztu dituzte larunbat honetan ospatu den peinen egun tradizional eta ospetsuan. Urtean zehar gertatutakoa umorez islatu nahi izan dute 16 peinek. Kristina Ibarrola, UPNeko alkateoia eta bere esaldi famatua, nahiago dut eskailerak garbitzea EH Bilduren botoekin alkatea izatea baino, peinen federazioaren pankarta gehienetan agertzen da. Ibarrola ez ezik, Asiron, Maia, Jago Barrasate, Palestinako bandera eta Erorien monumentuaren bandera ere protagonista izan dira. Raquel Arjol, federazioko presidenteak San Ferminetarako eta datozen egunetarako antolatutako jarduerak aurkeztu ditu. Uztailaren 8an, Germán Rodríguezen omenez ekitaldi bat eginen dute, eta uztailaren 11an kale jira bat Palestina askea aldarrikatzeko. Emakume pilotariak ere protagonista izanen dira Labrit pilotalekuan ospatuko den txapelketa batekin, uztailaren 12an 11:30 jokatuko den finalarekin. Aurten bi berrikuntza izan dira peinen egunean. Lehenengoa, Castellers de Vals taldeak pankarten aurkezpena girotu du. Bigarrenik, peien egunak puntu more bat izan du lehen aldiz, federazioko talde feministak kudeatu duena. Peinen federazioak mezu positiboa helarazi nahi izan die herritarrei, bizikedetzari begira, jarrera ona izateko eta eraso sexistarik gabeko jaiez gozatzeko deia. Labek Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioaren eskaera auspotu nahi du eta azaldu duenez, Espainiako gobernuko lan ministerioarekin ere bildu da gaia jorratzeko. Garbine Aranburu koordinatzaile orokorrak nabarmendu du oztopo ekonomikoak, juridikoak baino handiagoak direla eta patronalak trabari jarriko ez balu lor daitekeen zerbait dela. Euskal alderdiek begionez ikusten dutela azaldu du eta udazkenean lan harremanen kontseilura eramango dutela eskaera. Beharginen gatazkei helduz, greba mugagabera deitu dute Añorgako Zemento Zerrezola enpresako langileek. Ostiralean abiatutako Zemento Zerrezolako Añorgako lantegiko langileen greba mugagabeak aurrera darrai, zuzendaritzak 56 langile kaleratzeko dituen asmoen aurrean. Enpresa gelditu dute langileek 100% bat egin baitu LAB sindikatuak aditzera eman duenez. Egiten ari diren elkarretaratzeetan gainera auzokideen babesa ere jaso dute. Enplegu erregulazio espedientea justifikatzeko deskarbonizazio prozesu bat egin nahi duela dio enpresak, baina langileek argi dute deskarbonizazio eta trantsizio prozesu bat baietz esaten diotela, baina langileekin adostutakoa baldin bada eta kaleratzerik gabe. Argi adierazi dute ez dutela kaleratzerik onartuko eta enpresari esegitzen diotela behingoz mai gainetik enplegu erregulazioko espedientea kendu eta 56 lanpostu horiek bermatzeko. Bien bitartean Arrasateko Mikroliquid enpresan ere lanuzte abiatu dute goizetik ekin diete mobilizazioi langileek.
Izan ere, ekainaren 19 Mikrolikuideko zuzendaritzak enpresa batzordeari jakinarazi zion enplegu erregulazio espediente bat aplikatzeko asmoa zuela, eta 20 bat langileri eragingo diela, krisi egoera batean kostuak aurrezteko aitzakiarekin. Honek langileen herena kaleratzea ekarriko luke. Enpresa batzordean hasieratik kaleratzen aurka agertu dira. Adierazi dutenez batetik, enpresak ez dielako nahikoa informazio eman argudiatutako arrazoia justifikatzeko. Eta gaineratu dute langileen zati handi bat oporretan dagoela prozesuaren negoziaketak iraungo duen bitartean. Horregatik enpresari prozesua geldiarazi eta kaleratzek bertan behera uzteko eskatzen ari dira. Elkarretaratzea egin dute enpresa aurrean eta jarraian manifestazioa Arrasateko kaletan zehar, geldialdi bat eginez parke teknologikoko biribilgunean. Bizkaiko emaginek langile gehiago eskatzeko deitutako lehen greba egunak 80% jarraipena izan du. Uztailaren 18erako grebara deitu dute berriro Arabako residentzia pribatuetan. Elak eta Labek lanuztera deitu dute Arabako residentzia eta etxebizitza komunitarioen sektorean hitzarmen duina eta kalitatezko zaintza aldarrikatzeko. Greba berri baterako deialdia egin dute Ela eta Lab sindikatuek Arabako erresidentzia pribatu eta egoitza komunitarioetan. Uztailaren 18an izango da, hitzarmen probintzial propio bat aldarrikatzeko. Ekainaren 28an patronalarekin bildu ziren negoziazio mahai berri batean. Aurrerapen gutxi egon zirela adierazi dute sindikatuek. Patronalak helarazitako proposamena nahikoa ez dela salatuz. Azaldu dutenez, 2028 arteko hitzarmena proposatu zuen patronalak, aurreko urteak alde batera utziz. 30 orduko lanaldi murrizketa eskaini zuen ere, guztiz eskasa den neurria sindikatuen aburuz. Gauza korrela, greba deialdi bat egitea erabaki dute, lan baldintza duinak bermatuko dituen hitzarmen probintziala aldarrikatzeko. Arabako erresidentzia pribatu eta egoitza komunitarioen langileentzako lehen hitzarmen propioa izango zen. 2019an hasi ziren hori lortzeko borrokan. Ordutik 35 greba egun burutu dituzte langileek, horietatik 4 aurten egindakoak. Uztailaren 18an egingo dutena 36garrena izango da. Kaleak hartuko dituzte berriz ere sektorean lan egiten duten 1000 lagun ingururen lan baldintzen alde. Arabako Foru Aldundiaren inplikazioa eskatuko dute Ela eta Lab sindikatuek. 5 urtez luzatzen ari den lan gatazkari behin betiko irtenbidea emateko helburuarekin. Nafarroako hezkuntza publikoan greba deitu dute irailaren 26erako. Nafarroko hezkuntza publikoko sindikatu guztiek gaur eskaini duten prentsaurrekoan 2024ko irailaren 26an unibertsitateaz kanpoko irakasle guztientzako greba deialdia iragarri dute. Sindikatuek Nafarroko gobernuari eta hezkuntzako departamentuko zuzendaria den Carlos Jimenori negoziatzea eta irakasleen baldintzak hobetzea eskatu diete. Ane APZ-etxeak Esteilasekoa salatzen dituzten arazoak plazaratu ditu. Irakasleek hasieran salatzen genituen arazo berberak ditugula. Lan gainzama, gehiegizko ratioak, erosalmenaren galera eta plantillen ezegonkortasuna. Jakina denez, gai horiek guztiek eragina duten Nafarroako hezkuntza sistema publikoaren kalitatean. Aipatutako arazoak parlamentuko taldeei ere helarazi zaizkie eta horiek bat egin dute irakasleek dituzten arazoei aurre egiteko eta irtenbideak negoziatzeko beharrarekin. Irailean 2025erako Nafarroko aurrekontuaren osaera abian jarriko denez, ekiteko unea dela uste dute sindikatuek.
Horretarako mobilizazio dinamikarekin hasiko dira. Ildo horretan, iragartzen dugu irailean irakasleen ordezkaria garen sindikatu guztiak mobilizazioekin hasiko garela. Nafarroako datorren urteko aurrekontuetan irakasleen aldarrikapenei erantzuteko partidak eskatuko. Argi utzi dutenez, ikasturte hasieran mobilizazioak gutxinaka ugarituko dira. Eta sindikatu guztiek bateginik lehenengo greba eguna irailaren 26an eginen dute. Euriak zapuztu gabeko jaialdia izan da aurtengo EHZ eta Euskal Herria zuzenean festivalaren 28. edizioa aberatze zilekoan egin den lehenengoa giro goxo eta sanoan iraganda ostiral larunbat eta igandean. Aniztasuna zirauli kulturaren lelopean milaka pertsona batu dira aldarriz betetako Euskal Herria zuzenean festivalean. 28. edizioa izan da urtengoa, lehen dabizikoa arberatzen eta 600 laguntzaileri esker atera da aurrera. Broken Brother Brass Band txarangak eman zituen aurtengo lehen doinuak arberatzeko plazan, gero etorriko ziren Euskabaret eta Txege taldeak. Lehen gaueko euriak ez zituen festazaleak ikildu eta bere horretan mantendu zen bigarren eguneko egitaraua ere bai. Gorka Urbizuk, Nakarrek eta Zutagar taldeek eman zioten akabera. Gaiteroek aldiz, hasiera eman zioten azken egunari eta gauean ere hainbat kontzertuk girotu zuten Amikuzeko eskualdea. Gaur egungo testuinguru politiko nahasi eta ilunean, gure baloreak, xedeak eta eginkizunak landikan dira. Eskolegitik, EHZ-etatik, hemendik, eskuinmutuja eta bere aliatuak borrokatzeko engaiatzen gira, bere ideiak garatzen diren espazio guztietan. Kulturgintzatik, eskolatik, bai eta ere gure ahemanak sendotuz eta indartuz, denek elgarrekin aurre egin diezaiegu. Gure eskolegi antifasista. Borrokarako lekua ere izan da EHZ-etan, tartean immigrazioari eta palestinari buruz mintzatu dira. Arnaz gune gozo eta sanoa izan dela azpimarratu du antolakuntzak eta festivalak defendatzen dituen baloreak aintzat hartuta, eskuin muturraren ideien kontra borrokatzeko konpromiso hartu du kulturgintzatik eta euskaratik. Ostegun honetan abiatuko da Gasteizko Korterrazaren 15. edizioaren zatirik handiena Artium Museoaren kanpoaldean. Ez galdu. Ostegunean hasiko da Korterraza Gasteizko film labur eta musika jaialdiaren 15. edizioa. Zinemaz aire zabalean gozatzeko aukera emango du jaialdiak eta 35 pelikula proiektatuko ditu Artium Museoaren kanpoaldean. Creemos que hemos elegido, o sea, partiendo de que tenemos las mejores comedias, tenemos lo mejor de cada género, tenemos lo mejor de la tensión, lo mejor del thriller, lo mejor de nos han llegado alrededor de 1000 cortometrajes y hemos elegido pues un poquito de todo. Va a haber drama, va a haber comedia, va a haber thriller, algo de terror, una pizquita, va a haber cortos de animación. Filmekin batera musika ere protagonista izango da jaialdian. Belako Como Paradiso eta Niña Coyote eta Chico Torradoren kontzertuak eskainiko dira besteak beste. Aurrentzako espazioa egongo da ere, Ane Guevara ipuin kontalariaren parte hartzearekin. Korterraza txiki sekzioak, gainera, txikientzako filmak proiektatuko ditu ostiralean. Ostegun, ostiral eta larun batean izango dira emanaldiak, gaueko 10etan Artium Museoaren kanpoaldean. Gasteizen ez ezik, Arabako 40 herritara ailegatuko da Korterraza, iraileraino luzatuko diren emanaldiekin. Santelmo Museora goaz ezagutu dezagun txillida eta arteak erakusketa. Berrogeita hamar eta hirurogeita hamargarren hamarkadetako txillidaren eta garai bereko beste zenbait artisten obrekin osatutako erakusketa aurkeztu berri du Santelmo Museoak, elkarrizketa bat txillida eta arteak. Aurten da egungarren urteurrena ez, txillida jaio zala. Santelmoke nahizun zerbaitein txillidakin ez, txillidan lanai buruz. Eta kuestioa da bindala 2 urte jain gendula erakusketa bat txillida ote izana. Eta orduan ez gendu nahi, txillida bea izatie protagonista osoa bezala ez. Eta orduan buelta esente eman ondoren, eta kontaktatu genduen Maria Bolañosekin izan dela komisaria. Eta Maria nahizun pixkat ikusi, erakutsi txillida bat, baina txillida horrekin batea beste inguru guztia ez, pixkat formalki
Eta konzeptualki ze gertatzen izan garai hartan, alde batetik Europa, gerra ondorengo Europa, behaztean hilanien, eta baita internazionalki ere ez. Eta hori, beste disiplinatan bai ez, hori diseinuan, musikeri referentziak, argazkigintzan, dantzan, da hori dana. Eta gero, beste ze artista hirien baita hilanien, batzuk behakin daukabena loture zuzena, baina beste batzuk oso kuriosu dana, haidie pixka bere garapena ematen eta beha daukan kezka berdina dauzkebenak, baina elkar ezagutu gabe. Eta orduan izan da pixkat, bai dela txilida abia puntu, baina da mantxa hundi bezala, maila internazional batin, 1950, beha bilakatzen nien eskultore eta 1950 arte, gertatzen nahi dan, ez, arte edanetan. Zazpi espazioetan dago banatuta erakusketan, hasieran igual baliteke azaltzea Bigarren Gerra mundu horren bukaerako txikizioan ondoren ez Burniaren erabilpena daula. Eta gero, naiz de zazpi ambito izen, bata besteakin badauka lotura, ez, dago beste ambito badala, igual ekialdeo, teori oriental danati dauketen lotura hori, artea pixkat, azteanik eskultura pixka mogituagoa izaten, garai hortan bertan, ez desberdina izan, beltza nola kolore bezala existitzen hasten da, baina baita dago zine beltz bat, ez? Eta orduan, ez da ez kronologikoa, eta hola, ez? Eta behar esaten bezala da, konbertsazio bat, txilidana, baina izen laikela, obra bat daola, esan dugun, ambito baten, baina laikela beste baten, ez? Danakin daukate, zer ikusia olotura konzeptual da formal bat. Museoko lan bezala esango duke, 32 prestatzaile izan dira. 32 prestatzaile, baina esan daion obra artistikunak, ez? Ze gero badauko baita argazkiak, karretxeu, argazkia daudela. PVC-an egin da, ze argazki original bezala ez dikeu tratau. Horre pixket kontestualizatze baita txilidan lana. Eta gero argazkikin batea dauka presentzia oso fuerte baita ikusentzunezkoako pelikula batzuk oso ezagune dira. Orduan, gutxi gara bera, kontaktu neonga 60 mailegu o 60 instituzio kinoetarako. Ikusgai dauden obra diela 80 inguru, eskulturak eta pinturak eta esan ezagun partiturak eta libruak, eta gero ikusentzunezko eta argazkia dira beste 30 bat. Mailegatzailea, lehenengo aldiz lan hain deu, adibidez, Gulbekianetik etorri die 5 obra, Pompidun obra bat etorri da, eta gero mantxaika hundine da txilalekutiken, 18 utzi dizkigute, 18 amasegina obra horrak, beste 2 liburu dira, eta gero, gure bildumane, erakusketa hau dela eta erosi ditu, hainbat obra existiagana, Lola Brosar, Arias, egin deu. Gero badaude Magba, Reina Sofia, instituzio oso potolak, eta obra oso potolak. Autore potola daude oso, Picasso, Moore, pinturan izelaike tapies bat, daukazu dugufet bat, materia dela eta pixkat geroxeago kristonin eragina daukena boiz bat, ez dakit oso batemat utziko ez daude pixka danak ez. Azten danetik erakusketa bukaera daño, baina di hori klasiko batzuk ez, ez dakit Motherwell bea, Gego, ontxe Gego, nik oindala gutxi deskubriuten bada, baina berez Alemaniarra gero Brasilean bizi izan zena, eta guen jenen ontxe ukidu retrospektiba bat, arte zinatiko ginaz izana, Barbara Herzog bat, batziz bat eskultura aldeti dauden potolena bai. Pantaiaren bestaldean dugu Gaizka Izagirre, pasaden astean euskaraz estreinatu ziren edukien gomendio sortarekin. Adi. Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko estreinaldi nabarmenak aipatzera. Egunotako estreinaldien lehen geldialdia Netflixen egingo dugu, Supasel telesaila, ingelesa, Londres hegoaldean girotuta eta 5 pertsona arrunt ezoiko botereak garatzen dituzten unean hasiko da.
filminetik Loveless, 2017ko Cannesko zinemaldiko epaimaiaren sari nagusia eta nazioarteko film onenaren Oscar sarietarako izendatuta egon zen pelikula. Dibortzio desatsegin baten erdian dagoen bikote batek bere semea aurkitzeko indarrak batu beharko ditu, haien eztabaida baten erdian desagertu egin baita. Forsama, latzgarria, dokumental onenaren Oscar sarirako izendatua izan zena, ama gazte batek bere alabari bidalitako maitasun gutun batek Siriako Alepoko 5 urteko gerrako bizitzaren istorioa kontatzen du. 5 urte horietan maitemindu, ezkondu eta sama erditzen du, ingurunoan hondamendia eta gatazka duen bitartean. Primeranen, Jon Mikel Fernández Elortzek zuzendu duen Bi Arnas dokumentala, historia honetan bi arnasketa kontatzen dira. Iratxe Sorzabalena eta Mari Nieves Diazena, Iratxeren amarena. Biek, bakoitzak bererara, torturak eragiten duen arnasarik eza jasan dute, beste sufrimendu askorekin batera. Torturari buruzko testigantza da Bi Arnas. Inoiz eskaini ez den injustizia eta elkarrizketaren isla. Eta, amaitzeko, denboraldi honetako azken bideoa denez, udan iritsiko diren zenbait izenburu aipatuko ditugu. Helduentzako gauzak bikoizten ari dira, benetan pozgarria. Komedia romantikoak gustuko badituzu adibidez, Netflixen Familia kontu bat esainatuko da, Nicole Kidman eta Zac Efron protagonista dituena. Superdetektibea Hollywooden, baita ere Netflixen. Aurkezpenik behar ez duen 1984ko Martin Brest estatubatuarraren pelikula Eddie Murphy protagonista duena. Eta noski Prime Videon boterearen eraztunak abuztuaren 29an euskeraz bikoiztua iritsiko da. Besterik gabe, irailan itzuliko gara bideo eduki eta gomendio berri gehiagorekin. Bitartean badakizue, udan ere pantailetan euskaraz gozatu. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Txapelregek Armintza ziprestenduko du uztailaren 13an kultura beltzarekin eta jaimaikar ritmoekin jaialdia hitz egiteko guran dugu Gurtu Armintzako jai batzordeko kidea, Arratsaldeon. Arratsaldeon, kaixo. Beste behin, reggae musika jaialdi antolatu duzue Armintzan, aurten kultura beltzaren aldeko apostua egingo duzuela jakinarazi duzue. Aurrerago murgilduko gara aurtengo edizioaren xehetasunetan, baina aurretik, konta iguzu pixka bat nondik jaio zen jaialdi hau. Bai, normalean galdera hori egiten duzue, eta erreza da, herriko beste jai batzue bezala, gurean ere kontzertuak zeuden. Hor, 1980 inguruan, eta erabaki zuten reggae kontzertu batek hartzea. Eta ikusita arrakasta, hurrengo urtean errepikatu zuten, igual bitalderekin, hurrengoan 3, hurrengoan 4, eta hor joan zen handitzen, gero utxune tarte bat egon zen, eta berreskuratu zen hor 2003an, eta hortik aurrera gorakada izugarria. Ibilbide luzea du beraz, 30 urte desente dira, Asko aldatu da hasieratik jaialdia? Bai, egia esan gizarte aldatzen dan bezala, Hasieran jendea ara joaten zan, eta zan dana apurtxo bat askeagoa, gaur egun holango jaialdi bat antolatzeko administraziotik egin behar dituzun gauza guztiak ere gizartean daude, eta azkenean, saiatzen gara askatasun hori lortzen, jarraitzen dugu doakoa eskaintzen, jarraitzen dugu guztiontzako egiten, eta urte asko iraun dadila. Gizartea aldatu dela esan duzu, hala ere argi dago jendeari gustuak behintzat ez aizkola aldatu, jendetza biltzen baita urtero bertan, ez? Bai, gainera gurean kurioso da, garai horretan etorten ziren gazteak, etortzen jarraitze dute, oin semeekin, batzu semeak nagusituta eta bakoitza bere planarekin, eta, egia esan, egia da reggaea hasi izanetik, hor Euskal Herrian finkatzen zebilela, eta gaur egun potente edo musika soinu potentena esan daitekela. Helburuak hasieran sortu, jaialdiaren sorreran izan zenituen helburu horiek aldatu dira gaur egun? Ez, berez gure funtsa autogestioa da, eta horretan jarraitzen dugu. Armintzako jai batzordeak antolatzen dau txapelrege, eta hortako inguruko laguntzaileak, Armintzako herria, danak murgiltzen gara tarea honetan, eta horretaz gain esandakoa, doakoa eskaini nahi dugu, izan ere ez dugu ikusten gure ikuspunte
tik ezinezkoa da jaialdi bat, irekia ez dana, eta edonork, edo hurbildu edo musika maite duen edonork gozatu ezin dezakena, ez? Autogestioa eta doakotasuna dituzue oinarrezuk esan duzuen bezala, nola da hori posible? Kontuan izan da, Armintza ere herri oso txikia dela, ez? Bai, bueno, azkenean datorren jendeak posible egiten dago, ez? Azkenean jai batzordeko txosnak kontsumituz, urtero holango hau pasan urteko kamiseta da, eta aurten beste kamiseta berri bat egiten dugu, eta, bueno, egia esan urtero gero eta gehiago egin behar dituz, eskuetatik entzen dizkidute. Desagertzen dira harineketan. Bueno, horrek esan nahi du jendeak bertaratu nahi duela eta dirua jarri modu batera edo bestera lagundu nahi duela, ez? Dirua jarri edo laguntzen batxandak egiten eta badago nahia orduan. Bai, bueno, gaur egun dekogun arazo handi bat trafikoa da, azken finean Armintza hor sartuta dau, eta hori nolabait ordenatzeko trafiko laguntzaileak eskatu ditugu sareetan eta medio desberdinetan, eta horretaz gain, txosna turnoak ere gero eta zailago betetzea da herri guztietan, eta holango kanpora jaialdia guk ikusten dugun begietatik zu jaialdi batetara ezoaz, eta kontzertuak ikusi, etxera joan, eta hori oso efimeroa da guretzako, ez? Nolabait guk bilatzen duguna da nolabaiteko konplizitatea, ez? Eta lortzen dugu alde batetik artisten aldetik, ez? Izan ere artistak datozenean errepikatu nahi izaten dute, batzuk artista moduan hasi eta laguntzaile moduan amaitzen dute, teknikari moduan edo lango gauzak egiten, eta gero bebai eguna pasatzen datorren eguna jendea, holango giro batean, holango paraje batean, kriston postasuna jasotzen dau eta urtean hori da gure arrakasta, nolabait? Sortzen den giro polit horren erakusle izango da beraz. Jaialdira begira, nola deskribatuko zenuke jaialdia ezagutzen ez duen bati egun bat Armintzan? Nola lagundu, aipatu duzu, baina konta iguzu. Bai, normalean ekitaldiak beti dira parekoak, ez? Goizean goiz 12etan izan ere gu herriko jaietan gauz, Karmengo jaietan, aurten ostegunean hasi eta aste artean Karmengo egunean amaituko dira. Eta, giro horretan behar dugu batukada bat, goizeko 12etan batukale samba taldearekin jendea esnatzeko, herritik bueltak emoten joaten da, eta, hor jendea ja animatzen hasten da. Horren ostean, azken urteetan dantza edo, dancehall masterclass bat egon da, aurten Africa Dance, izan ere Black and Beltza izan da urtengo lema, eta horrekin batera Bilboko San Franciscoko talde African Vibes Dance taldearekin izango dugu, 6 pertsona klaseak eta euren dantzak erakusten, eta horren ostean ja diversitienea, pasadan urtean hasitako ekintza bat, zeinetan rasismoaren, edo, oin Frantzian gertatzen ari dana ikusita, apur bat pentsatzen dugu jendea bebai euren pentsamenduetan eta esitua izan behar dela, ez? Eta, horren ostean jateko tartea eta sound systemean zuzenean. Horre Dub Cornerrean izango dugu beste behin Bombas Hi-Fi bere soinu sistemarekin, aurten Ayman Cruz etorriko da Kantabriatik, eta berak Toaster lanetan ibiliko da, eta horretaz gain soinu beltza kolektiboa bebai, gehiago rocksteady, ska eta hasierako reggae garaiko musika jarriko dute, eta gero azkenengo urteetan bebai saiatu gara raperoak, abeslariak sartzen, eta hortxe izango dugu Kawasaki Ninja edo Novato, urdulistarra, eta bai Espainia mailan eta Latinoamerikan dancehall alorrean potente da bilena, eta amaitzeko etorritakoa oindala 3-4 urte edo, Sistada, aurten Erlantz eta Komadu bere proiektu berria erakusteko, eta jende guztia dantzan jartzeko. Gitara oparoa ondu duzue beraz, aurtengo edizioari begira. Zaila da Euskal Herrian artistak bilatzea zuen musika alorrean?
Bueno, egia esan talde asko sortzen dira, zaila dana da genero desberdinak jorratzea. Azkenean gaur egun reggaea ja bilakatzen ari da apur bat popa, ez? Eta hor dekozu reggae dancehall, ez? Edo jungle ja reggae barruan sartzen saiatzen dira pertsona batzuk eta dira arlo oso teknoak, ez? Gero dekozu reggae roots, gehiago klasikoak, mugimendu oso pausatuak, ragamuffin, eta bueno, azkenean zaila dan Euskal Herrian da guztia jorratzea. Normalean urteten diren taldeak, izaten dira gehiago eska arroioa eramaten dutenak, herri desberdinetako gazte taldeak, ez, batzuk solfeotik datozenak eta instrumento askorekin, eta bueno, alan dabe, gero eta alor gehiago jorratzen dira, eta bueno, gu hortze egoten gara beti begira, eta ia nori proiektuan laguntzen hasteko, eta aldi berean talde internazionalak ekartzeko, ez? Eskaintza asko jasotzen dituzu urtero? Pilo bat, dekogu, azkenean dekogun arazoa da, gustatuko litzeuke, agian lau esenatoki edukitzea, ez? Eta holango bakoitzak bere aukera izatea, ez? Baina zaila da, eta urten gabiz deitzen, oindala 5 urte jasotako pertsonen erantzunak, ez? Eta bueno, eta horregatik senatoki nagusia portua esteitzean, horregatik ekartzen dugu musikari internazionalak, Espainia mailako musikariak, eta nola ez beti urtero ezin da falta bertoko talde bat, edo bi, urtean arabera. Esan bezala hasieran, kultura beltzaren aldeko apostua egingo duzuela jakinarazi duzue, lehen ere esan duzu, ez? Gaur egungo egoerari begira, giro politiko eta sozialak ere baduela eragina gai hau hautatzerakoan. Guk egia esan urtero jorratzen dugu edo asmatzen dugu jorratu nahi dugun gai bat, ez? Herritik herriarentzat, adibidez pasadan urtean apur bat azalarazteko zesaia zan, txosna turnoak betetzea, laguntzaileak lortzea eta azkenen finean herritik jai batzuk herriarentzat lortzea, ez? Beste urte batean malurra zaindu, bezalako lema bat erabili izan dugu, eta urte horretan garaian erabiltzen ziren plastikozko basuak aldatu ziren gogorrengatik, eta gainera badakigu jendeak etxera eramaten dituela oroitzapen gisa, ez? Beste urte batetan, neskak besterik ez genituen kontratatu esenatoki nagusian, eta urten black and beltza, ez? Black eta beltza azkenean uste dugulako bebai garrantzitsua eta gaur eguneko egoera azalarazi behar dugulako, eta azkenean horri ikusten dugu askotan itzaletan dagoen kultura bat, eta ikuspegian beti dekogu oinarri moduan, ez? Kultura beltza eta guzti hori, emon diezaiegun euren balia bebai, ez? Titularrei begira orduan esan genezake, kultura beltzari garrantzia emango diozuela, eta beste behin herritik herriarentzako jaialdi bat sortuko duzuela, eta horretarako beharrezkoa dela herriak ere parte hartzea, ez? Laguntzea, eta modu batera edo bestera laguntzea azkenean. Azkenean, beti laguntza ongi etorria izaten da, batzorde guztietan, orokorrean, eta batzen gara hor Bizkaiko batzorde desberdinak, eta hor azkenean azalarazten dana hori da, ez? Gero eta zailagoa direla turnoak betetzea, jendeak jaian urte nahi dau, baina ez da konturatzen hor atzetik lan bat dagola, eta langileak dagozela. Eta gero black culture edo kultura beltzaren inguruan, horregatik aurten ekarri dugu esenatoki nagusirako Ashraf 30, datorrela Senegaletik, gero beste alde batetik edukiko dugu Askala Selasi, bera Jamaika eta Uka artean ibiltzen da betidanik, Lion City, Ginea Ekuatorietik eta Madrilera mugitutako taldea, Emeterians, azkenean eurak bebai
Inglaterrara joan ziren, eta han Brixton inguruan eta jorratzen dan estiloekin, bueltan etorri eta geroztik gorakada itxela izan dute, eta Pagasarri All Stars, bebai bertokoak, bilbokoak, izango dugu txapelregean. Eta, espero dugu horregaz jendea beltzaran jartzea, eguzkiagaz eta gozatzea. Ea eguraldiak ere laguntzen duen. Nazioarteko eta Euskal Herriko musika taldeak izango dituzue beraz, giro paregabea izango duzu zalantzari gabe. Bada bertaratuko direnei esan nahiko zenieken zerbait, edo pentsatu edo noizbait bertaratzeko pentsaera auki duten baten bate izan nahiko zenieken zerbait? Bai, azken urteetan, autogestio planarekin batera, ertzainak, eta ja badekogu ikus miran gagoz, nolabait, eta aurten aldaketak egongo dira, ez? Pasan urtetik ja trafikoa eta ondo antolatu behar genuen, eta aurten herria babesteko eta txapelrege urte askotan irauteko egin beharrekoa izan da herria mostea, nolabait. Orduan, larun batean, Gorlizetik datorren bidegurutzetik eta herria amaitzen danean depuradoratik dagoen errepidea moztuta egongo da. Eta ara bakarrik sartu ahal izango dira herrikoak. Aparte, urte osoan zehar, udan, asteburuetan eta udan zehar, armintzako guneak itxita egon dira herritarrentzako bakarrik, izan ere portua eta zonaldean polita denez jende asko urreratzen da, hondartzara, eguzki hartzen, eta herrikoak ezin izaten dute aparkatu euren herrian, orduan hori babestu nahi izan dugu, baina horren kontrara Bizkaibusek ordu erdiro jarriko dau autobusa egunean zehar, Plentziatik Andrakasera batan batek kotxea ekarri nahi badau handeko aparkalekua edo Gorlizen bertan bebai, eta zuzenean Andrakasetik jaitziko da Armintzara arte, eta autobusa bai helduko dela Armintza herrira arte. Eta gero kotxeak ezingo dute aparkatu Gorliz Armintza bidean, baizik eta kotxez datorrenak aparkatu barko da Bakiotik sartuta, hango bertederotik, edo bestela, beste inguruko edo Plentzian, edo Andrakasen, edo Gorlizen aparkatu, eta ordu erdiroko autobusa, Bizkaibusa hau egunean zehar, eta gero gauez jai batzordeak eta udaletxekoak beste autobus batzuk jarriko ditugu, 2 edo 3, ez dugu ondino pentsatu, ordu erdiro bermatzeko bai joana eta bai etorri egongo dela. Orduan eskusarik uste dugu ez dagoela heltzeko eta gozatzeko eta nolabait ere herria zaintzeko, ez? Esan bezala ez dugu eskusarik ez bertaratzeko, azken ohar hauekin agurtuko zaitugu gogoan izan txapelregeren jaialdia Armintzan izango dela, uztailaren 13an. Eskerrik asko. Venga, mila esker zuei eta gogoratu, Euskadi tropikaltzen zaigula. Egunon, eta ongi etorriak berriz ere Zozoak Beleari podcastera. Ez dut pentsau frikadarik sarderarako, así que saiatu nazeiten normal. Ondo atera zait? Kaixo, bai. Kaixo, bai. Zube bai, hemen egiten dezu lan. Bai, bitu hemen nago. Gaur pertsona batek esan ditean ni hogu nintzen hemen. Bai. Urrengo onbiatu bat. Bai, toski. Orain asaltzeko publikoan. Bai. Bueno, berriro ere, podcast honetan, kristoneko gai ilun eta turbioak tratatu behar ditugu gure podcastean, gure platoa morea da, more oso iluna. Mamu itxuradun kikarrak ditugu, kaldero beltz bat daukagu gaur dauela pixka bat aberiauta igual. Berdina. Bai, gaur ez dago kearik. Taigerekoa da, asko aguantau da, egia esan. Bai. Eta bueno, gauza terrorifikoen artean eta ameiz gaiztuen artean eta mamuen artean ekarri gau kristoneko fantasma bat. Ez bai dau mundu honetan gauza fantasma horik bilbotar bat baino. Zardadilla, ez gaurko gombiatu atxalo, bero bat, Ane Lindaneren
Udan, denerako soluzioa duzu. Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraz den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Vive la République, vive la France! Gabon deizuela guztioi zer uste zenuten Euskal Herrian emakumeak baztertzen gaituen